Eusko Jaurlaritzak egindako ikuskapen txostenaren berri izan genuenetik oso kezkatuta gaude Zaldibarren, naizta jakitun gara ere egoera txarren ondoriak Ermu, Eibar, Elgeta eta bestelako herritarrek ere pairatzen dabezela. Udalaren aldetik gure esku dagoen dana egiten gabiz. Lehenengo unetik Eitzagako auzotarrekin egon gara eta eskura daukagun informazio guztia helarazi diegu. Esan beharra dago kezka handiz hartu dutela Eitzagan zabortegiaren dagoen utzikeria eragiten ari den ingurumen eta osasun publikoaren gaineko arazoa. Atzo bertan Eitzagako auzotarrekin izan nintzen eta gaur zuei helarazten ari garena azaldu genien. Herenegun, martxoaren 25ean, bilera izan nuen Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailarekin. Nire ekimenez egin zen bilera hori, eta nire kezka azaldu nien. Eskaera zehatza egin nien, bere gain har ditzala Eusko Jaurlaritzak zabortegiaren mantenu lanak. Eitzagako auzoko herritarrek eta zabortegiaren inguruko herritarrek nahikoa sufritu dute dagoeneko. 6 urte beranduago ez dute merezi egoera hau. Berte Recycling enpresa ez bada gai mantenu lanak egiteko, Eusko Jaurlaritzak bere gain hartu beharko lituzke modu subsidarioan. Jaso nuen erantzunak ez ninduen azebeteo. Konpromiso hartzen dut, arazo honen gainean egon eta gainontzeko erakundei ardurak bere gain hartz ditzatela. Era berean, Zaldibar eta batez ere Eitzagako auzoko herritarren daukadan informazio eta hartu ditugun ekimenen berri ematen jarraitzeko konpromisoa berresten dut.